Bueno, ez da bakarrikan, zuk diozun bezala hitzarmen estatalizazioarekin bukatzea, hau da, autonomi mailan eta probintzi mailan eman daitezkeen hitzarmenak ere, hoiek bere balorea izan dezatela eta gailendu dezatela, gainera gailendu ditezela estatuko mailan eman daitezkeen hitzarmenen arabera, hori basikoa da, baina baita ere beste gauza batzuk ere badaude, guk plataforma bat eskaini diogu gobernuari eta uste dugu nahita nahi ez, beste gai bat ere hor dagoena da kanporatzearena, kanporatzea gaur egun oso merke da, ezinezkoa da lehen baino askoz gutxiago erreforma orain dagoen, indarrean dagoen erreforma martxan sartu baino lehen zegoenera bueltatu behar gara gutxien, ez? Ezinezkoa da onartzea kaleratzeak hain merke izatea enpresariarentzat, eta beste hainbat da gauza nahiko ez dakit zentzudunak direnak eta nolabait esateko gutxienez lan erreforma hau hobetzea planteatuko lutekenak, ez? Bestela gaur egun onartzea dagoen bezala eta planteatzen den bezala erabat ezinezkoa da onartzea gure aldetik, ezin dugu uko egin hainbeste urtetan lortu diren, ez dakite, langileek lortutako onura horiei eskubideak dira azken finean eta ezinezkoa dana gure aldetik uko egitea horrei ere. Eta testu hori aldatzeko tarterik ikusten duzu, zer moduz doaz Pedro Sánchezekin negoziazioak? Bueno, esan bezala, guk gure plantamentua argi eta garbi jarri genuen mahai gainean, badirudi saiatzen ari direla beste nunbaitetik akordioak lortzen eta beti ere lege honetatik kanpo, hau da gerora ezarriko horiateken beste proposamen batzukin, baina ez dira guztia gainera sartzen, oso eskasa da aurkezten dutena eta inolaz ere egiten ez duena da lan erreforma hau baliogarria izan dedin langileen eskubideak defendatu ahal izateko. Guk orain arte proposatu zaiguna, ez da onargarria, ze azken finean gauzak usten ditu finean eta esentzian zeuden bezala egia da. Lan erreforma honek hobekuntza txiki batzuk dakarrela, baina oso txikiak dira, oso murritzak behar denerako. Oso kritikoa agertu zarete, erreforma hau ez delako investidura blokearekin adostutakoa, ez? Ez delako guztiz indargabetu, hala adostu bezala. Zer egozten diozue hori hala ez izana? Bueno, alde batetik badirudi patronalari beto eskubide bat eman zaiola, eta hori garbi dago, beraiek Comisiones Obreras UGT eta patronalarekin lortutako akordio hori da, aurrera eraman nahi dutena, alderdiok eta kongresuan gauden ez dugu tarterik izan, ez da hobekuntzak sartzeko ere, badirudi beraien asmoa hori dela, ez sartzea inolako aldaketari, batez ere CEOek esan duelako koma bakar bat ere ez dela mugituko, eta ez duela mugitu behar, eta horrei men egiten zaiola, erabat ez da onargarria guretzako, eta gu ez gara, gainera aldatu garenak, ez gure posizioa, ez bakarrik gure posizioa, hau zen, bai PSOEk eta bai Podemosek bere garaian, eta ez dira inbeste hilabete pasadu, bere hilabete oraindik gauza bera esaten zutena zen, hainbat gauza aldatu behar zirela, eta lan erreforma hau horrela planteatu duten moduan inolaz ere ez zuten esan planteatuko zutenik, hau da, hori ez zuten ematen onargarritzat, beraz, beraiek azaldu beharko dute zergatik egin duten guzti hau, eta beraiek esplikatu beharko dute zergatik nagusia den kongresu batean ezkerraldeko indarrek babesten duten gobernu bat eta bozkak ematen baldin badute zergatik ez duten egiten lan erreforma bat baldintza honetan. Era berean, aipatu duzu ez da, badirudi Pedro Sánchez investidura blokearekin ez duela negoziatu nahi, eta beste aktore batzu sartu direla negoziazio horietan, Ciudadanos alderdia izango litzateke horietako bat. Hemendik aurrera gertatzen dena legegintzaldiaren norabidea aldatu dezake?
Bueno, Ciudadanosekin akordioa lortzen badu, eta Ciudadanosekin ateratzen balin badu lan erreforma hau, bistakoa da sinesgarritasun eza izango duela gobernu honek zenbait ataletan, ez? Edozein kasutan, guk uste dugu, eta hori da gure jarrera, babesteko gobernu hau babesten jarraituko dugula, baldin eta aurkezten dituen legeak, neurriak, normatibak, guzti horiek langileen aldekoak balin badira eta ezker aldekoak, ezker espirituarekin eginak balin badaude, ez? Orduan, gure aldetik jarraituko dugu bai edukinetan, fijatzen gure posizioa, eta alde horretatik ez dugu jarriko hau marra gorri bat bezala. Horrela egiten badute egia da, beraien erabakia izango dela, eta gobernu honek ikusi beharko duela hemendik aurrera norekin hartzen ditun eta zen norabidetan hartzen ditun erabakiak, eta azken finean legeen atzean dagoena edukin politikoak dira, eta horiek ezkerrarekin hartu edo eskuinarekin hartu erabat desberdina da, ez? Gobernuaren eskuetan dago norekin joan nahi duen hemendik aurrera eta nolako legeak atera nahi ditun. Ze askotan edo gehienetan ere norekin hartzen dituzun akordioak, norekin egiten dituzun akordio horiek ere baldintzatzen dute eta eragiten dute nolako akordioa egiten dituzunarekin. Ikusiko da hemendik aurrera zer gertatzen den. Eskerrik asko Mertxe Aizpurua, EH Bilduko legebiltzarkidea Madrilgo Kongresuan gurean izateagatik. Zuei eskerrak.